Tiranek ateratako denbora eta Hondarribia aurretik sartzea. Bai, esan duan bezala, kanpoaldea nahiko kurioso egun ez? Ino, barren aldea, olatu ez zen moguan, pasa itentzian, da ez dugu olatu ikartu. Eta mutila, arra honean jotazu, eta olatu ikartu ez? Eta bueno, hori da gertatzen dena. Hala, Joseba, eskerrik asko eta gora animoak. Venga, eskerrik asko. Animoa bai, guztientzat, oraindik beste saio bat falta dute, eta hemen ditugu gogor, 8 minutu eta 25 segundu lanean, Oriok buru hartu du, eta Castro bigarren tokian da orain lehen kaletik, baina hortzak erakusten eta entzuten dituzue barruko oiuak. La Marinerako oiuak. Elkarri animoak ematen. Bai, hor uste dute, Jose Luisen abotza sumatzen zela, pixka bat bere talde animatuz eta asentatuz. Orain begira, kanpora begira gainera ikusi du, nonda balitza, 9. minutuan sartuko gara, Leicester, 8:48, orain 9. minutuan. Ez hastu, Tiranek 9:43 markatu duela, hori hartu dugu guk, epaiek 9:44 eman arren, hor dago kontua eta hori zainduko dugu. Urbiletik gainera, Tiranek oso estropada ona eginduelakoan bai gaude. Eta antzeman daiteke orain helikopteroaren erreferentzian, 3. tokian Zumaia jadanik atzean dela, eta Donostiarraun 4. atzerago. 9 minutu eta 30 segundu oraintxe berta. Eta aurretik Orio. Denborarik onena markatuko dute Oriotarrek, hori pentsatzen dut, 9:40. Tiranena hobetu egingo dute. Oriorentzat 9:48 onena. 4 segundu gehiago Castrorentzat. Hor datorre Zumaia orain 3. Tartea desientea da. Zulo polita lortu dute Oriotarrek, Castro bigarren, Oriok ziaboga ona egindu gainera. 22 segunduko atzerapenez Zumaia Getaria, eta Donostiarraunentzat 28 segunduko atzerapena. Azpimarratu behar da, lehen luze honen azken metrotan Zumaiarrek indarra galdu dutela, Zumaia Getaria ez dela ibili, espero genuen bezalako sasoian. Oriok beraz, 9:48 orain arteko denborarik onena markatu du, Castrorentzat 4 segundu gehiago, eta 3. tokian ipiniko dugu Tiranek 9:53 hau gure referentzitan, beraz, Orio Castrori 4, Tirani 5. Euskal Telebistaren erreferentziak dira, baserri, bada zerbait, badago zuloa, baina emozioa izango dugu bukaerar arte eta seguruenik datorren igander arte. Bai, Mikel. Aurrera, Valentin. Epaiek ez dizute arrazoirik enduko, 9:47, Oriok eginiko denbora ziabo horretan. 9:52 Castrorena, 10 Zumaia Getariak eginikoa, eta Donostiarraunek etxeko taldeak 10 eta 16 segunduko denbora egin. Hor dira beraz, epaimaitik Valentin Elgezabalek emandako denborak, baserri azterketatxo bat eginda, Orio ondo, batipat, lehen luzearen azken metrotan joan egin dira, hor ikusi da, Altxerrik zuzendutako mutilen, indarra eta nagusitasuna, errenta badute Tiranen aurretik, Castroren aurretik, baina polita izango da neurketa, kontutan hartuz Castro eta Tiran lan erditan ia parean izan ditugula gainera. Bai, segundo pare baten aldea, eta txanda desberdinetan dela, parekotasun handia ikusten du, eta Orion alde berriz, maniobra honetan lan erditan 5 segundon aldea izatea, naiz eta gutxi iruditu, desente da, horre maniobra hori amaitu eta geho, eta ikusirik besteak non dauden, ontzi bat pasatutako aldea dagola, ni uste dute poza hundila, morala hundile ematen du horrek, eta dudarik ez gabe, hori jo orain arte erakutsi du, amurre ematez duen talde horitakoa dela, indartzu dagola, eta orain errematatzea aterako da, eta pixka bat hori, datorren iganderako alden tarte handina ateratzea, ez? Eta orain iruditan argita garbi ikus daiteke, momentu bat Valentin, estropadaren kontrola hartu duela Oriok, baina Jose Luis Kortak hartutako erabakia zorrotza dela. Irabazten badute, gu atzetik, hurbil atzetik, eta hori nahi dute, hortan ari dira saiatzen, edozein kasutan ez dakit itxasoa ezote den orain pixka bat arrotu, utzi askore ikusten da baserri hor kanpokaldean, baina Zumaiarren telmo deun untzia ikusten dut, saltotxo batzuk ematen hor atzekaldean. Itzazo erekian dauden baga horiek, ez, gainekoan
beste ontziak ehatzeti datozte, haien olatuik ez dago trabarik, eta nik uste dute olatuik handina daukatela hori, ez beren buruan kontra aurkako borroka hori, ez. Bai, barrura behintzat bare dago. Bare, garbi eta ez dugu somatzen haizeak indar gehiago hartu duenik. Aurrera, Valentin. Bueno, hemen gure ondoan Luis Mari Goikoetxea. Beste urte batzuetan ere hemen txibiltzen da bueltaka, baina beste lan batzuetan aurtengoan, behintzat, posgarriagoa, ez? Bai, norbere ontzinik entoruzkeo, posa ondillo izatea. Bueno, amarreko denbora, horiok 7 segundu kendu dizkio maniobra horretan tirani, logikoak denbora horiek. Nik uste garo aldi garra dola, eta egualdi egin tiraneko gelana oso onditu, eta garo ikusi da nola induen. Orduan, ez da, gorren botxarrein, barra pixka rekuperatu da, eta ondo. Beti esan duzu, hemen kontxan gaude, eta orain disfrutatu egin behar dugu, gure egin beharrekoa bete dugu, baina nik uste azkenean denek irabazteko asmoekin datozela, ez? Irabazi espalimare aldan postu golero lortzia, hori izaten da mengo helburua. Orduan, saiatuko geha eta barra ontzun, pixkatu beto etortzegean, eta segundo batzuek gutxitzegean. Zumaiak eta getariarik etorri dira? Nik ez da egite municipala geldituko zen herritia zaitzen, baina, hemen jende pila bat etorri da. Suerte, Luis Mari, eskerrik asko. Valentin, galdetu jozu Goiko hori mesedez, ea ze gertatu den bere bizarrarekin. Mikel Olazabal galdetzen dit, ea zer gertatu den zure bizarrarekin. Beha, hileno gertatu zaion gauza berdina, orduan, esan gendun kontxan sartzen maginean, bizarra moztuko nula eta ezin zinisten, da, hala gertatu da. Izan da, bere urteko bizarra? Ez, oimiste ez, tartien moztu izan dut, baina, nahiko ondila da. Eskerrik asko, Luis Mari. Humore zartzen ditu gauza Goikok eta hala hobe gainera, bai horixe. Eta humoreri gabe hemen lanean gogorari direnak beste batzuk dira, Orio, Castro, 3. Zumaia Getaria eta 4. Donostia Arraun. Eta orain 15. minutura hurbiltzen ari dira bigarren txanda honetan lanean ditugunak. Abantaila badu Oriok, baina asko ez da hunditu abantaila hori baserri, hala dirudi behintzat. Abantaila badauka eta gehien bat hori, ez, ja irratiz eta barrengo tramankuluekin lehorretik esango zioten referentziak, eta lehengo txanda irabazidun tiranen aurretik jotea bakarra ez da nahiko, ezik eta tartea hunditzea, eta horrez dute amurremango amaier arte, ez. Bai, haunditu dute zuloa, Jose Luis. Orain izango dira pare bat, 3 atraineru, nik uste 3-4 segundu gehiago lortu dituztela bigarren luze honetan Oriotarrek, eta atzetik datoz Zumaia Getaria Eizagirreren agindutara, eta Donostia Arraun Asier López patroilanetan dutelari. Bai, Mikel. Aurrera, Valentin. Beste protagonista bat hemen, Jose Julián Olaza Azni. Ziabogan 10 segundoko aldea, eta pixkanaka badirudi alde hori gero eta handiagoa dela. Ondo ari dira mutilak, ez? 10 segundoko aldea, ez da hori nire referentzia. 7 segundukoa. 7 tiranekin, baina 4 erdi olakon bat Castrorekin, ez? Hemen